Arratsaldeon! Lasarte horiako haurtxo eta gaztetxoak, zer moduz joan da urtea? Etxean eta kalean, familiakin eta lagunekin jatorrak izan altzarete. Eta etxean afaltzeko eta bazkaltzeko ateratako guztia jan alduzue? Egia alda hori, gurasoak? Bueno. Ikuste dut, horrela portatu direla, Benetan txitsuak izan zaretela! Eta jatorra! Eta polipolitxa! Bai, Parros, bai, sinistu, txintxo horpegia dute herri honetako gaztetxoak eta urtsoak. Baina, gauza bat, zer ari da gertatzen hemen? Zer egiten du hemen nere ganbarako makina zahar honek? Ni kontatuko dizut, Olentzero. Begira, marido Miki, zure baserriko ganbaran sartu, eta berak ekarri du makina. Nik esan dio zure ganbara sekretua dala, baina, begira, orain, makinarekin, entxufatu, guardazolari heldu, eta begira, marido Miki, biurrik edietan ari da, eta sisuko lantza egiten hasi da, eta ez da gelditzen. Ai, jakina hori normala da gertatzea, baina lasai egon Parrotx eta lasai egon zaitezte guztiak. Berehala konponduko dugu hau. Olentzero, hau ez da izango ametsak betetzeko makina. Jakina, baina ondo erabili behar dena. Eta orain, hau sortu dugunez, Parrotx, zure laguntza beharko dut. Hala, eta nik zer egin behar dut, nik ez dakite zer egiten. Bai, Parrotx, erraza da egin behar duzuna. Esan. Begira, Parrotx, zuk Sisuko eta Marito Mingi harrapatu egingo dituzu. Bai. Eta makina ingurura ekarri egingo dituzu. Bai. Eta bitartean ni pixka bat konponduko dut, eta gero hitz magiko batzuk esango ditut. Zuk harrapatu. Orain ulertzen du dena. Zatozte ona, mekatzen gorreta. Marido Miki. Nik ez dut zer egin. Txitxo kontatu, Marido Miki. Mekatzen gorreta, no zabe. Marido Miki, orain ulertzen du dena, Olentzero, Marido Miki da txintxuarekin bere ametsa, bihurri izatea da, eta bai bihurria bihurtu zego. Jakina, baino Parrotx, harrapatu biak. Nik ezin dut. Mekatzi la sopa vieja. Olentzero! Parrotx, harrapatu mesedez. Banoa zure atzetik, Zatozo da, Marido Miki. Oso ondo, eta orain Sisuko harrapatu behar duzu, Parrotx. Sisuko harrapatu behar duzu. Zatozo da. Eta orain heldu behar duzu, guardazola. Harrapatu. Hemen, horrela. Bai, bale, ze ondo! Tori, Marido Miki. Ze ondo! Hemen heldu, fuerte. Txitxarruko! Harrapatu, Sisuko. Baby puppies! Oso ondo, Parrotx. Oso ondo, aurten txintxo ikusten zaitut, Parrotx. Eta orain, Olentzero, prest dago! entzun ondo. Bai, entzun. Makina erabat konponduko duten hitzak. Baina denok errepikatu behar ditugu. Oso ondo, Parrotx. Bai, oso ideia ona. Denok prest, Denok prest errepikatzeko. Gero! Urtero! Olentzero! Ala! Mekatzi porreta! Olentzero! Marido Miki! Txitxarruko! Zer gertatu zaizu? Zer gertatu hemen? Txintxotu zara berriro, Marido Miki! Nola txintxotu haizu mesedez, ni beti? Bihurri zegoela, Marido Miki! Ni formal izaten naiz.
naiz. Bai zera, oso bihurria urtene. Eta olentzeroren baimenik gabe bere ganbarara iosaran makina zarrau hartu. Eta gainera ez diozu behar zenuen botoiari sakatu, denei batera baizik. Bueno, eske hainbeste dira eta hain divertigarria eta nera kargarria eola. Olentzero, gauza bat esango dizut. Makina, ametsak betetzeko bada, ni astronauta izan nahi dut. Bueno, Porrotx, hori beste baterako utziko dugu. Bai. Orain, lasarte horiako aurrek eskutitzak eman behar dizkidate. Lehen eman ez dizkidatenak behintzat. Eta horretarako zuen laguntza behar dut. Lagunduko aldi da zuen. Bai! Bai, ni bihurria izan nahi dut, baina lagunduko izura. Lehen da bizi zure kantatuko dugu, Olentzero. Oso ondo, ez nuen gutxiago espero. Olentzeroren kanta bakizue! Ondo abestu, Ondo abestu. Fuerte kantatuko duzue! Baina, itxoin gure lagun batzuk sartuko dira gurekin abestea. Eske aurten, a ber, igual, Olentzero oso. Lagunak. Bada, ni ja, ez dakat bildurri, zen ja bihurria izan da. Bueno, ya izan. Lagunak. Jasoko dugu pizka, Gure lagunak dira, bai, gure lagun lagunak. batzuk ekarri ditugu. Lagunak. Eske ez gara bakarrik. Olentzeroren baserriko animaliak etorri dira. Familia nitza gara. Gertzo. Eta etorri dira. Sortu barura. Torri. Txalo bero da baserriko animali guztientzat! Hala, oso ondo, men. Begira ze polita. Kaixo! Beno laguno, preso dute zuek ere Olentzerori kantatzeko. Oso ondo, orain kantatzen gara. Bi eta hiru. Olentzero joan zaigu. Mendira lanera. Erantzuten! Oso ki fuerte! Txalo! Horra! Gure Olentzero pipa hoketan dula eserita dago. Kapoiak ere balduan hautsatxuakin plotxu! Botella duakin Olentzero buru handia Pataratzia dela logetu amararrako sabia Olentzero buru handia eta dimentu jantzia Ai, gizonte